Kaixo, zer modu zaude? Urteo berezi xamarra izan da ezta? Bai, gu ere konturatu gara. Egunero, zuei begira egon gara txindoki puntatik. Eta baldakizu zer? Benetan, txapeldun bat zarela esan nahi dizugu. Zenbat irri egin duzun azken urte hontan. Zenbat jolas berri asmatu dituzun. Zeune goxoak pasa dituzun familiarekin. Zure alaitasunak, guri lanean jarraitzeko indarra eman digu. Eta zein ederra den, zu guztiaren gainetik barre egiteko gaizarela ikustea. Sekretutxo bat kontatzen nahi alduzu. Aurten ere, menditik bera Urdiziko plazara jisteko alegin guztiak egingo ditugu. Egun berezi hauek, Urdiziako aurren alaitasuna gertutik sentitu nahi dugulako. Zorionak eta urte berri on. Olentzero? Eta Mari Domingi.